Grabatzen ari garen unean goizeko 10:00 2 minutu igaro diren honetan, atzo, Pello Etxeberriak eta Rezustak Zabala eta Zabaletaren aurka jokatu zuten Logroñoko San Mateo feriaren finalaren analisi egingo dugu. Ohiko legez Logroñoko Adarraga pilotalekuan jokatu zen norgehiagoka hori favorito ziren Zabala eta Zabaleta, baina garaipena kasu honetan Pello Etxeberria eta Rezustarentzat izan zen 22 eta 12ko emaitzarekin gogoratuko dugu, batetik Pello Etxeberriak eta Rezustak berez ez zutela elkarrekin jokatu behar torneo hau, berez Dariok jokatu behar zuen Beñat Rezustarekin, lehen norgehiagokan alaxe egin zuten Ezkurdia eta Martijaren aurka, baina gero Darioren arazo batzuk tarteko Pello Etxeberriari eman zioten aukera jokatzeko eta Zenoztarrak ez du alferri galdu emandako aukera hori. Aurreko norgehiagokari dagokienez, bi bikoteek norgehiagoka klasikoak jokatu behar izan zituzten, hau da, tanto aberasak eta zerikusirik ez zuen norgehiagoka horietako bat, batetik Peña eta Albizuren aurka jokatu zuten Etxeberriak eta Rezustak eta 22 eta 18 irabazi zieten eta Zorigaiztoko partida izan zen ostiralekoa, kasu honetan Zabalak eta Zabaletak 22 eta huts irabazi zieten Artola eta Salaberriri, baina 6 eta hutsekoan Artolak badirudi abduktorean austura bat edo duela mina hartu zuen Alegiarrak, beste behin ere kapitulu beltz bat egokitu zaio Alegiarrari, eta hemendik animo guztiak Iñaki Artolari ahalik eta azkarren osatzen den eta berriz ere kantxetan ikusteko aukera dugun. Kontua kontu, partida hasiera elektrikoa izan zen, batez ere Pello Etxeberriaren aldetik. Hasieratik erritmo bizia sartu zuen Pellok, argi zuen aurrean jokatu nahi ziola Zabalari eta Zabaletari jokatu behar bazion ahalik eta gehien behartu behartzuela, bestela baitakigu Jose Javier Zabaletak zenolako ahala duen, eta horren ondorioz 3 eta huts aurreratu ziren, baina bere ala erreakzionatu zuten. Javi Zabalak ere hasiera oso bizia eman zion partidari, asko sartzekoa da Zabala, berdin dio Zabaleta edo beste atzelari bat eduki atzeko kuadroetan beti asko sartzen den horietakoa da Javi, eta atzokoan ere horixe demostratu zuen, 3 ere berdindu zuten partida, eta hortikan aurrera 9 eta 5 jarri ziren, eta hor gako bat izan zen garrantzitsua, eta izan zen Pello Etxeberriak eta Rezustak une askotan komunikazio falta handia izan zutela. Profesionaletan ez dugu esango ikeragarri, baina askotan elkarrekin jokatutakoak badira Pello Etxeberria eta Rezusta, eta orain artean behinik behin ongi hartu eman ona izan dute, baina hor egon zen une bat Pellok pilota asko uzten zizkion Beñat sobera atzera zegoen, eta horren ondorioz tanto asko galdu zituzten, noski horrekin ezin zaio meriturik kendu. Javi Zabalari bera izan zelako askotan bien tartera jokatzen zuen hori, eta apur bat ikusi zuena hankazulo hori non zegoen. Kontua kontu, hor beheraldi txiki bat izan zuten Etxeberriak eta Rezustak, baina gerora berriz ere berreskuratu zuten dena, berreskuratu zuten maila, eta Beñat Rezustak sekulako bigarren zatia egin zuen, batez ere lehen zatian ere asko jokatu zuen, egia da, eta gauzak diren bezala esan behar dira, uda amaiera honetara oso ongi iritsi dela fisikoki, askotan ezkerrarekin ia pilotaka den 180 jotzeak eta noski esku bakarrarekin jokatzeak desabantaia hori edo ematen du, edo eskuak okerrago edukitzeko arrisku hori, ez da Rezustaren kasua, baina egia da Mastersean eta partida batzuetan fisikoki larri xamar ikusi dugula, ezin dominatuz, pilota asko ere ezin gozatuz. Atzokoan ordea guztiz aurkakoa izan zen, eta noren aurka, eta Zabaletaren aurka. Beraz horrek meritu bikoitza dauka, pixkanaka abantai hartzen joan ziren, 12 eta 11 aurreratu ziren Zabala eta Zabaleta markagailuan, baina hortikan aurrera
tanto guztiak Etxeberriak eta Resustak egin zituzten. Resusta une oro asko ematen, Zabala eta Zabaleta ere saiatzen ziren, Zabaletak tarteka 3-4 kuadroan astintzeko pilotak hartzen zituen, baina hortxe zegoen atzekaldean Beñat pilota horiek eusteko, Zabala ere aurrean saiatzen zen jokoa iraultzen, baina Peiok ikeragarrizko defentsa erakutsi zuen, eta horrek gero desesperazioa ere ekarri zien, azkenerako eure galdu edo Peiok eta Resustak tantoak egiten zituzten, eta azkenerako markagailua 22 eta 12ko emaitzarekin amaitu zen, eta honen bestez Peio Etxeberria eta Resusta dira 2024ko San Mateo feriako txapeldunak. Sekulako partida egin zuten, esan bezala, batez ere defentsa nabarmenduko nuke bikote hau, eta Zabalak partida ona jokatu zuen, nik uste mugarri izan behar duela beretzako, horrek ere ez zuen asko galdu, pixkanaka ikusten da konfiantza hartzen ari dela, maila honetan jokatzeko badagoela, zalantzari gabe ikusiko dugu, ostiralean azterketa garrantzitsua, ez oso garrantzitsua izango du Nafarroaren pilotalekuan Imazekin batera Altuna 3. eta Iztuetaren aurka, hor aurrekaria ez daukate, euren oso alde ermuan egurra eman baitzietena Altunak eta Iztuetak, baina ikusi beharko da beste momentu oso desberdin batean iritsi dira oraingoan Zabaleta, eta Zabala eta Imaz, eta hori baliatzen duten finalera sailkatzeko hori. Datorren ostiralean izango da, esan bezala. Hauxe beraz esan beharreko, aurrengoan gehiago izango zuen bitatan izan agur.